Ni Baleuko ekoiztetxetik nator, eta pelikula hau Amilaren sekretua ekoizten ari gara momentu honetan. Hau da, gure 11. pelikula umientzako eta animaziokoa, eta danetan eukideu baloreak eta lantzeko nahia eta danetan egin deu. Eta, ondela 2 urte edo hasi binean Federrekin hitz egiten eta erabaki genuen gai hau sartzea beharrezkoa zela. Eta gaia tratatzen ari gara, ume bat daukeu protagonistetako bat gaixotasun arraro bat daukona, horretako hitz egin genuen behar. Bere gaixotasuna zurrezko kristalena da, eta horretako hitz egin genuen behar zornotzan bizidan 9 urtetako neska batekin, behar gaixotasun hori dauko, eta bidot lagundu zigun behar bidoia idazteko, eta nabariko genuen neska hori oso pozik da oin pelikularekin, eta instituzioak behar, gure naia darako, zineman estrenatzea zaparte gero, eskoletatik mugitu alizatia pelikula, eta pelikula umiei ailegatu alizatia, ez? Pelikula abentura bat da, umientzako da, umiak ondo pasatzeko da, abentura bat, baino naturaltasunez edo, gaixotasun arraro duen ume bat dago barnean, ez? Azkenean, ez dira saiatzen ari, honekin, umiei txarra bat emutia da, umiai ondo pasatzeko eta naturaltasunez barneratzeko, ez?